Bihar ostirala eta igandea bitartean, 3 antzerkiaz gozatzeko aukera izango duzue Donostiako antzoki zaharrean, eta besteak beste, Zuhaitz Gurrutxagaren dohainak ezagutzeko aukera izango duzue, ona gerturatzen zaretenok. Ez aldela, Zuhaitz? Bai, 3 egun horietan izango gara hemen, orain nire dohainak ikusi gero ez, ikusi beharko da, niretzako estrainaldia delako eskenatuko gainean antzeslan bat egiten, eta orduan oraindik ere ez dakit dohainak baloratu dituzten, ez? Ikusi behar. Bai, Zuhaitz, zu bakarlari, abeslari, erreportari, aurkezle, futbolari eta abar, ez diazu esan, zu pertsona lotxatia zarenik. Bueno, lotxatzen naiz, lotxatu behar ez da gauzetan ez, adibidez nire azpiko pisora errotzen danean arropa, bizilagunana joateko eskatzera adibidez lotxan bat. Baina eskenatetira igotzeko asko ez. Jendarran egoteko. Ez, nik egia esan lotxa gehien ero bildur gehien pasatu izan dudana, futbolean izan da, medio esteniko esaten dena erderaz, han pasatu gehiago beste osenetik baina. Orduan erronka gogorra izan zen, anoetara ateratzea, baina ez du, 3 emakumeekin lanean aritzeko, batek ausarta izan behar du. Bai, ausarta izan behar da, eta zelako 3 emakume gainera, eta 3 kasu honetan aktoresa ezagun eta urte asko daramatenak, esperientzia dunak, eta ausartzea pixkat, bai, konplexu pixkat ematen zidala zidan, oso ondo zaindu naute eta asko lagundu diate, eta nire pixkat nire buruan konfiantza gehiago dago. Lau aktorek osatzen ez antzeslan hau, imaginatzen dut lana gogotik egin dutela. 3 aktorek eta nik osatzen dugu antzeslana. Oraingoz nire buruari aktore ez dio deituko, nork esango du, denporak esango du oso da. Bana izen ebez, baina oraingoz gehitxo esatea litzateke. Hilabete baino gehiago goaz egon geran saiatzen, egunean 4 ordu lan egiten, eta enun pentsatzen egin ez lan egitzenik, futbolean nagotu bizin. Aizu, atzo urnietan izan zineten, eta uste dut, jendearen emaitza uste baino be izan dela. Bai, pre-estreinaldia ero egin gendun, ez dakit nola hitz zailo nik esan, baina jende aurrean nahi gendun. Pasea edo. Horita, pasea, ez da nahi entendio itxurak eman, baina jende aurreko lehenengo pasea ero deitzen diotena egin gendun, ikusteko jendean erantzuna ero komedia da ustez, eta jakin nahi gendun benetan jendeak barra egiten du, ez? Eta zorionez hala izan zen, eta orduan, bihar estrenatzeko beste konfiantza bat ematen du. Eta 3 emakumeren historia kontatzen ditu lan honek, urteak bi elkar ikusten ez dutela, eta batean elkarrekin topo egin, eta 3 asmo bakar eta berbera daukate. Bai, ja menopausiara iristeko garaian daude iaia eta umea izatea erabakitzen dute, eta hortarako norbait behar dute, eta beste ez dut aurkituta ni naiz bilatu duten mutil hori, beraien ustez mutil katxarroa diote beraiek, baina ni naiz. Bale, haizu, eta amaiera edo emaitza ikusteko jendeak onatorri beharko du. Bai, lehenik, hemen aste nagusian 3 egun jarraian egingo ditu antzoki zaharrean, 16, 17, 18, etxaldeko 8etan, gero badauzkagu Euskal Herrian zehar beste fetxa batzuk, eta ustez, nik uste lan neixen izango dugula, baina, hasiera baten estrainaldia ikusteko behintzet eta 16an onatorri beharko du jendeak. Ez Zuhaitz, azken urteetan Donostian euskarazko antzerki indartzeko ahaleginetan dabiltza ez, azken aldian hemen antzoki zaharrean euskarazko lan deixent ikusten ari gara, baita Victoria Eugenian ere batzen garaia. Bai, eta ni behar bada naiz hortaz arrokeria handien ez hitz egitekoa, nik ere bakarrizketa orain gutxi arte gazteleraz egin dut. Zorionez, berandu izan bada ere, euskaraz ere jasiniz egiten bakarrizketa, eta Donostianik ere Victoria Eugenian izan dut aukera pare bat aldiz egiteko. Eta bai, behar du euskarak antzeslan gehiago izatea ere bai, eta danok gure partetik bintzea, eta kasu honetan nik ere berandu izan bada ere saiatu naiz nire partetik bintzea. Aizu, eta nola ez, kartelaren inguruan ere zerbait esan bat ez, izan ere ez dakit nola definitu daitekeen kartel hau, ausarta daitza. Bai, atentzioa deitzen du eta erdi biluzik gauden laurok, eta horre jendea pixkat indignatuta dago Photoshopa da, nero ez galdetzen beraien argi dago Photoshopa dela, eta nereakin dago duda, jendeak duda gutxi dago esan. Duda gutxi ez dago, niri bate baino gehiago aldetu ditea, hori zure gorputza den edo, eta ez nabil gezurretan. Baina suposatzot konturatu zala ez dela nerea, bikoitza ipini naute, eta beldurra badak nik norbaiteke dirua esepitzea bueltan ikusten dagoenean Orgoian argala eta 30 kilo besteik ez nahi zela. Hau da, Orgoian biluzik ikusiko zaituzte? Hori ez dakit.
hori ikusi behar Bueno, da. badakit baina ez dut esango. Eta gogoratu, Zuhaitz Gurrutxagaren gorputz biluzia ikusi nahi baduzue, edo ez, ikusi beharko da, hona gerturatu Donostiako antzoki zarrera, ostiraletik igandea bitartean.